Kaixo? Ongi etorri, mil esker etortzeagatik. Eskerrik asko. Egi esateko, internet erabili dut, nire ikasleak pixka bat hobeto ezagutzeko. Horrela egin dudanez, orain benetan ezagutzen ditudala uste dut. Ziur nago, ez dutela ez da ideiarik ere, zer dakidan. Ara, joan zen astean, ohartxo batean adierazi zenidan, joan behar zenuela, eta lana atzeratuko zela. Behar bada batzuetan despistatuta egongo zara, baina argi dago ez zinela joan. Begira, interneten joan zen asteko argazki batzuk aurkitu ditut, benetan barregarriak dira, hori buruz hitz egin beharko genuke. Begira hau. Hemen neska honekin ohean etzanda zaude. Eta hau komuna dela uste dut eta botaka egite hartzaudela dirudi. Zure bloga ere irakurri dut. Oso divertigarria iruditu zait. Egiteko gaizaren guzti hau ikusi ondoren, azkenean, ez zait uste nuen beste gustatzen. Sorgin madarikatua esaten zuen, beno itzul gaitezen ingelesera.